Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da, eta eskerrak izan ere, asteko egun honetan musika izaten dugu izpide, eta gaur, jaun Andreok, dantzatzeko gogoz etorri gara gaur. Kontua da, Durangoko azokak sekulako eragina izan duela gure gorputzean, eta ez diogula nekeari buelta ematen. Horregatik, musika behar dugu giroa alaitzeko. Badakit azoka atzean usteko zaudetela, baina sentitzen dut. Zoriondu behar dugun lehenengo pertsonak Durangorekin lotura estua baitu. Ara? Gaurko egunez, jaio zen Ainhoa Olaso Sopelana Durangar gidoilari, film zuzendari, zutabigile eta ekintzaile feminista. Hemen bizi da maitasuna film laburrarekin Durangoko udalak emandako sormen beka jaso zuen eta zinebi jaialdian saritua izan zen 2021 batean. Zorionak Ainhoa. Eta zorionak Jenny, gaurko egunez jaio zen Jenny Alvarado Rodilla irakaslea eta artista durangarra. Bere proiektu artistikoak pinturaren inguruan garatu ditu batez ere, baina liburu bat ere idatzi du, Lularen abenturak. Zorionak, baina bikote gauzatxo bat agian ordua iritsi da burua Durangaldetik ateratzeko, bestela entzuleak nazkatu egingo ditu. Etxeko lau paretetan, argizpia sartzean, kafe bat eta musika ona, asteko azken urdutan, atzo gaueko besarkadak, eta dantzak zerbeza artean, nola ez ditut amaiteko, gogoratzen igandeak. Ados, aterako gara Durangotik. Bilbok balio du? Bai. Bueno, bai. Gaurko egunez jaio zen Maripuri Herrero. Euskal Herriko artista, margolari, eskultore eta grabatzailea, baina batez ere Bilboko aste nagusiaren ikurra den Mari Jaiaren sortzailea. Ona, 1978an sortu berria zen, Goiuri entzuleok Mari Jaiaren egiten da bilemen eraluan, 1978an sortu berria zen Bilboko jai batzordeak ikurra sortzeko eskatu zion. Pertsonaiak izaera herrikoia izan zezala eskatu zioten eta itxura tradizionaleko emakume gisa diseinatu zuen, landa eremuan erabilitako arropa koloretsuekin eta buruan zapia zuela. Aste nagusia baino hilabete eta erdiren agotik asten omen dira elkarlanean Maripuri Herrero eta Toño Valdivieso jostuna. Erraldoiaren egitura sortzen dute, ondoren burua eta besoak. Eta ona hemen datu bitxi bat, barrukoa belarrez betea du, beti gorbeia inguruko larreetan, ilargi betean propio moztutako belarrondua. Iepa. Eta Bizkaitik atera habe jarraituko dugu duela 48 urte, 76eko abenduaren 10ean, 5 preso desagertu zirelako Basauriko espetxetik. Ies egin zutela pentsatu zuten guztiek eta beraiek bilatzeko operazio erraldoia jarri zuten martxan Espainiako poliziak. Preso hauek ordea 52 egunez egon ziren teilatuan edo ganbaran ezkutatuta, behin betiko iesa prestatzen. 1976ko abenduaren 9ko arratsaldeko 6:30 baino lehentxeago, presoetako bat ez da inon ageri, eta ekonomatora irteten utzi dion funtzionarioa korrika joan da zaintza zentrora. Iesean hasi dira peajea, gaueko ordu txikia, ezagutzezkizun izara batzuk, eta nona bete ilusio.
Batez, 2 zenbaketen ondoren berretsi egiten da. 5 preso desagertu egin dira. Nola gerta daiteke hau, ies egindako presoek soka bat jaurti zuten agintariei ies egin zutela sinestarazteko. Baina presoak ganbara batean zeuden, tunelak egiten benetako iesa egiteko, eta bertan pazientzia handia. Egunez, lo egin eta zarata bakar bat ere ez ganbararen azpian geratzen ziren tailerrekoek ezentzuteko, eta gau osoan lan egin atsedenik hartu gabe. Askatasuna metro batzuetara, baina urtarrilaren 30ean presondediko 2 langile teilatura igo ziren eta han topatu zituzten, eta beraz, amaitu zen iesaldia. Arrazoia urratu dio norbanetik ez, malkorik ez, malkorik arrazoetatik ez, sentimenduetatik ez, gizarteetatik. Kontatzeko moduko beste istorio bat dut zuentzat, 2013ko abenduaren 10ean gaurko egunez, Getxoko sirenoa baitu zutela aldarrikatu zuten ekintzaile batzuek, baina zertzen sirenoa? Algortako portu zaharrean argazki erakusketa batean jarritako argazki erraldoia zen, sirenoa gizonezko sirena bat. Kontua da, udalak 30.000 euro ordaindu zituen argazkiagatik eta baiketak zeresan handia eragin zuen hirian. Urpistolak eskuan eta kaputxaz estalita baitutako argazki erraldoia atzean zutela bideo bat zabaldutu zuten lapurrek. Bertan, 15 eguneko epea eman zioten udalari etxe eta pabioi hutsak egon artean etxe bizitza gehiago ez eraikitzeko hitza emateko, eta algortako zuaitzen kimuak herritarren artean banatzeko. 3 asteren buruan agertu zen sirenoa armintzan, Getxoko alkatearen txaletaren ondoan. Tira, Goiuri, eneko, gaurko nazioarteko eguna ere aipatu beharko dugu. Gaur giza eskubideen mundu eguna da. Izan ere, gaurko egunez, 48an, 1948an, giza eskubideen aldarrikapen unibertsala onartu zuen Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak. Aurten, adierazpenaren 77. urteurrenak agerian utzi du giza eskubideek prebentzio indar babesle eta eraldatzaile gisa duten boterea, batez ere krisi garaian. Tira, eta beste egun ofizial bat ere badago egutegian, 1997tik animalien eskubideen nazioarteko egun ere ospatzen dute animalien babeserako hainbat erakundek eta elkartek. Igual que un superhéroe de salvar al mundo, donde rompe las olas, salva una caracola. Ojalá que me despierte y no busque razones. Eta gertakari bat aipatu nahi nuke. Robe Iniesta musikaria hilda. Gure asteazken musikaletarako albiste txarra. Bai, eta tarte bat eskainiko diogu gaurko gure saioan. Horrez gain, Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro podcasta entzuteko aukera izango dugu. Eta Gartxot Unzainek abestien gomendioen zerrenda osatu digu. Akaitz Sarasola ere gurera etorriko da. Entzuleak galderak bidali dizkigute berarentzat eta ikusiko dugu ea azterketa gainditzen duen. Entzuleok, abenduak 10 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1989 du, goizak 10 eta 16 minutu, abenduak 10, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat, egiteko asmotan ongi etorri, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean.
du lortzen isildutakoekin bakean elkar bizitzerik. Ez du lortzen isildutakoekin bakean elkar bizitzerik. Bizirik dirauten urruneko eriotzek etengabe gogorarazten didate. Ba, hementxe gure saio hasteko Galbae taldearen lehen diskoa, ba, duela urte pasatxo, 2024ko maiatzaren 3an Galbaea poema liburua kaleratu zuten, eta, bueno, ba, liburuskako zenbait poema kanta bihurtu zituzten, poliki zuzenean aurkezteko asmoz. Eta hementxe daukagu, Gotzon Barandiaranen webgunean entzun dezakezue, baita, ba, abenduaren 19tik aurrera, urtarriaren 31 arte badok.eu atarian, eta ez beste inon, eta, bueno, ba, kazetarioi nonbait helaraziko dizkigutela nahi izan ezkero, eta hementxe daukagu, ba, lan hortatik bakean elkar bizitzerik Lander Bilbao, Mariana Blanco, Rafa Rueda, Urdin Baraizarra, Uxue Garzia, eta Gotzon Barandiarenek osatzen dutena. Eta hau zuzenean ikusteko aukera gainera, izango da, noiz eta abenduaren 19an bertan, ba, hori bain, Larrabetzun, abenduaren 19an, gaueko 9:30. Errugabe epaitu dut. Bai, ba, nahi genuen entzuten jarraitu, baina nonbait arazo txiki bat izan dugu, eta tira, hementxe bakean elkar bizitzerik. Hemen gure txatean dagoeneko hau Uxuek Erejeta diote, bai, bere kantua jarri dugu, eta Uxuek Erejetak ere bere disko orkestuko du, ostiral honetan Urretxun. Ordua zehazteko gaien nahi zorain baina segituen esango dizuegu, baina Urretxun izango dela ziurta daia dezaket. Egunon, nire maite duta da, aurrekoan Ander Murillo aktoreak esan zidan nola nahi dezu elkarrezketa egin batuaz, ala oinatieraz, ze ona. Ba, bai, baizu, hemen euskalkia duenak eta batua duenak, ba, aukera biditu noski. Aizue, heldu alta izue postala. Ez da, inongo postali jaso, Gorka. Aipatu du, behin baina gehiagotan Gorkak postala bidali dola, baina ona, etzegu postalik iritsi eta kezkatzen hasia gara. Beste lagun bati, bai, noiz iritsi zitaion Gorka zure beste lagun horri, horrek erreferentzia emango digu, galdu ote den, edo? Bueno, laguna, segun, nongoa den. Zelanda berrikoa balin bada laguna. Lagunari atzo. Beraz, oraindik esperantza daukagu. Igual saioan zehar, gure postari laguna sartuko da, isilik eta emango digu. Sursaren edo ereinen edo besteen liburuak helarazten dizkiguten bezalaxe. Normalean, beti berri honak, multak ez dizkigu ona iristen eta ze ona. Ez dizkigute jartzen. Bueno, zuri. Imanoli bai. Ah, zuri ez. Ez dakit, ba igual baten bat tarteka. Tarteka. Ametxetan errugabe epaitu dut neure burua. Ametxetan errugabe epaitu dut neure burua. Bueno, bari ginen esaten, Uxuek Erejetaren kontzertu hori Urretxun izango dela, hemen izan genuen elkarrezketa akustikoetan, eta bandarekin diskoaren aurkezpen eguna izango dute, esan ezinen kontzertu akustikoan aurretik, 7:30 hasiko da emanaldia, eta bertan izango duzu aukera Uxuek Erejetaren lan berria ere ikusteko. Eneko bikain dantzan, Goiuri, Marijaia, eta Inigo, Majo. Bueno, vale. Aurrekon zeona kafea eta pintxo hartzera joan, eta antxe, Inigo azaldu, bai, egalaxi izan zen, antopatu nuen. Bueno, ba, Gasteizera iritsi zen atzo postala Gorkarena, beraz, nik espero dut gaur gurera iritsiko dela. Espero. Ba, maite duten tartearekin abiatuko dugu egunero bezala, gaurkoa bigarren kafeak 1089 saio betetzen dituen honetan, ba Eneko Iturbeotan mendizuri dago, kizu lehenengo maite duta. Ba, nik ezakat maite dutik gaur, nik nerea da maite eza, ze gaur goizean atake bat jaso dut. Egia da, eta ikusi dugu. Bai. Erasotua izan zara. Bale, ados. Egia da. Nik ere ikusi dut. Eneko erasotua izan da, bai. Erasotua izan naiz. Bueno, oraindik ez dakigu bera izan den ala ez. Berak esaten du ez dela izan.
Baina, ez dakit kamaratik ikusiko den, baina hemen pertsero badago, eta nire gainera erori da. Ber, erori ez dago, erori. Horrek zeraman ordu bete mugitu gabe, eta bapatean Imanol ondotik pasa denean zure gainera erori da. Nahi duzen bezala ditu, Josue horri. Zer nahi duzu Erroi Imanolena dela. Be, Inorrek ez du esan hori? nik esan dut. Bueno, bale, orduan bai. Ez dakit, a ber, ez da fisika kuantikoan aditu izan beharrik, jakiteko pakean dagoena pakean egoten dela. Eta Imanol pasa eta erori badin bada, ba, igual Imanolek zerbait egin duela hor. Bai, nik hori pentsatzen dut, buruarekin egiten du ez, baina... Bai. Akaitz Sarasola egunon, urbildu mikrofon hortara. Egunon. Zuri izango balizute, oraintxe, pertsero hor ikusi zintzilikari kategorian, sendo, gainera, ez da hitze gurden hori, baina zera, hautsi aurretik tolesten den horietakoa. Egia da, jarritza dauzkotzen bezala... Gauza asko dauzkala Gauza gainean. horiek, oreka edozein momentutan galdu dezakela. Bueno, Ez, horrekatu egin dugu, justu? Guain bai, leno. bai, Arrazoia dauka. Bai, baina, beraz, Ni inpartziala izan behar dez. Claro. Igual leno zuberez egon bidatu. hoxe, ez. Hemen gonbidapenak eneko egiten ditu, beraz, bere alde jartzea duzu honena. hori da. Tira, hauxe nekoren maite dute za, Imanolek gaur erasotu egin duela, ez dakiguna da, horrek gerora ondoriak izango dituen Goiuri. Kontrakoa etorriko ote den. Eneko Imanol erasotuko duela? Bueno, adia dio. Piano bat. Ui. Zer esan nahi duzu, pianoa Imanoli botatzea? Barkatu, Nik ez dut ezer esan. Piano hori, Ez eman ideiarik. piano hori nerea da, eta ez ezala inork kaltetu, Barkatu inigo, hemen dagoen guztia da denona. Hau da, familia bat, hau da, komunitate bat, Piano hori da nerea eta Euskal Herriko pianistena. Piano hori da Olaia Intziarterena bezain Mikel Urdangarinena, piano hori da Mikel Ze politia. Aspirozena bezain Idoia Surmendirena, baina nik defendatuko dut, eskuekin defendatuko dut Euskal musikarien pianoa. Baina, Goiurina, ez. Hoi da, izan daiteke, Barkatu, Goiuri, Edozeinena, baina... piano hori jotzea gehien eragozten duen pertsona mundu osoan, Goiuri zeizarandia da. Pianora hurbiltzerako, pianito ez, esaten du. konzentratuta gaudenean hasten direlako pianoa jotzen, eta orduan ez diat eusten lana egiten. Claro. Lanen utzi bat zaio. Akait gazo esango dizut, Gerrik asko. Uste dut gaur azkeneko kolaborazio izango dugula, gaizki hasi gara. Estás en el tejado esperando a ver si llego yo y dejar de lado la vereda de la puerta de atrás por donde te vi marchar como una regadera que la hierba hace que vuelva a brotar y ahora todo campo ya sus soldados son flores. Zina zure maite dut Goiuri. Atzo aipatu nuen maite dudala nere buruari gezurrak esatea. Ez, gogoan duzu, Bai. Eta beste hoi. jendeak esan zuenean, bueno, Durangoko azokako txostenak aipatzen zuenean, eguneko handi batek liburuak soilik azokan erosten dituela, eta bestela urte guztian zehar ez duela beste libururik erosten. Nik esan nuen, datu hori tristea zela, eta orduan nire burua lasaitzeko imaginatu nuela, urtean zehar libururik erosten ez dutenek, beraiek liburutegitik hartzen dituztela, eta horregatik ez dituztela liburuak erosten, ez? Edo Durango kasuan kriston dirutza gastatzen dutela. Baliteke. Eta orduan, atzo zer gertatu zen etxera iritsi nintzenean? Hildo horretatik jarraitu nuela, eta nere buruari berriz ere gezurra esan niola. Bueno, ez dakit gezurra esan nion nere buruari, trampa egin nion nere buruari. Kontua da, ni, eta entzuleak, honezkero nazkatuta egongo dira, baina badakizue, Laster etxez aldatuko naizela. Baina, prozesua espero baino motelagoa izaten ari da, eta pazientzia agortu egin zait. Bukatu da, pazientzia. Ja ez dago. Lehen bazegoen pixka bat, orain ja ez dago pazientzia. Eta, orduan, nik, itxeron egin behar dut, kontua da, naiz eta giltzak ez dauzkadan oraindik, nire etxe berriko giltzak ez dauzkadan oraindik, eta oraindik denbora falta den etxe aldatzeko, nik atzo esan nuela, papera, kontu administratiboak ez badoaz aurrera, nik egingo dut aurrera. Eta atzo hasi nintzen mudantzarako kaxak prestatzen. Ez dakit, noiz joango naizen, etxe berrira. Ez dauzkat giltzak. Orduan zer gertatzen da orain, badaukadala arropa kaxetan, sartuta,
kaxak ez dakidala noiz joango diren leku batetik bestera, eta, nere buruari trampa egin dio dela, eta baita ere, horren ondorioz, zailtasunak jarri dizkio dela orain nere buruari eguneroko bizitza normala aurrera eramateko. Baina nik... Zuk pentsatu gero ja aldaketa egin behar danen dena presak azula. Hori da, eta nik sentitu nahi nuen aurrera egiten ari nintzela aldaketa honekin, eta pixka bat gertuago nengoela, ez? Eta horretarako, iruditu zitzaidan, hori, poltsak eta kaxak eta hori prestatzea zela egokiena. Hori bai, orain ezin dut inor eraman nere etxera, ze... Ez da bizigarria une honetan. Ai, zepena, zainbestetan gonbidatu gaituzu zure etxean afaltzera? Zuk zerko saldu dezu gaur? Patata tortilla pintxa. Katu bat... Denaiko pasibo-agresibo zaude. Gauzat esango dizut. Hau dena, arrazoia emantzen izadan. Zenik gatu esan nuen katuek itzen galute pasibo-agresiboak izango liratekela, eta zuk, bai, zera. Guztiak ez... Bai, hau eta beste, saiatu ziren pixkatola zehatzen. Bai, da, denborak arrazoia emantit. Guztiak ez esan nuen, eta horretan mantentzen naiz. Gujuri zizarandiak egingo du mudantza, guk egingo digu bigarren mudantza. Ari naiz, aurrekoa Julen Goikoetxea, Imano González Gurutxaga, Janir Arantzabe eta Lauok egin genion. Ez dugu bere etxea... Genion horrek zesan edu, beak etzulain. Ez. Gezurra da hori. Oso ondo ulertzen duzu, bai, euskeraren erabilera eta esan nahia, bai. Antxe, sofa bi mandozarrez dela, eskaiatan gora, eta bera, trastek, gainera gero harridura jartzen zuen, zerrex egin duzuen, eta hau eta beste. Uste duzu bere txera gonbidatzera faldu gaituela inoiz? Gonbidatzera faldu ez? Afaltzera gonbidatu. Eta gonbidatzera faldu ere ezkaitu egin. Hori. Funtatu ingo dut. Gonbidatzera faldu. Bai, lenguan ere esan nuen, ez? Durango gaztokako 3 egunetatik 4 igaro dira da. Igual ari naiz garatzen alako... Nola deitu? Dislexia moduko bat, ez? Baiteke. Haizu, Gorkak esan du, ostra Goiuri ideia ona eman didazu. Ze Gorka ere, etxe zaldatzeko da laizter. Kontatu zigun. Etxe berri bat, bera ere giltzen zai dagoela, eta bera Gorka, asteitezke poltsak egiten. Bigarren kafea mudantzak, deitu 688 telefonora, eta aurrekontua pasako dizuegu. Zure maite duta Goiuri amaitu da? Zer? Zer dizut, nere burari trampa egiten. Igual garatu nahi zenuen gehiago. Listo. Akaitzara sola, zein zure maite duta? Eta ez esan, eskenek... Ez gaur argi da, gaur klub de fans aukitzea da, nere maite duta. Hori da! Dudari gabe akaitzek klub de fansa dauka. Eta hori izango dugu izpide urrengo minutuetan. Nik nire maite duta jakin horrek ez duzen aukeratu Robin Iniestari eskeniko diot. Gero hitz egingo dugu. Bai, baina tira maituetan tartean ere aipamen bat egin nahi nuen. Ziurrenik belaunaldi aldetik ere ni harrapatu ninduelako haren musikaren gorakadak nolabait Gertuen. Bai, gertuen eta igual zaurgarrien, ez? Nerabe zaroko gure soinu banden artean, euskal musikatik garatago gurera iristen zena, bazen neurri handi batean Extremoduro. Eta Extremoduroren ondorioz, ziurrenik Extremodurorik gabe sortuko etzen Berriozargo Marea talde naparra ere izan zen gure soinu banda urte haietan. Platero itu taldean eta Fito y los Fitipaldisen izan zuen eraginagatik, Extremoduro leku askotatik heltzen zitzaigun, eta uste dut, pixkat poesiarekin ere asko maite mindu gintuela. Nik ez dizut ukatuko, nera bezaro intenso horretan irakur nezakela Espronceda edo Zorrilla klasetik alde egin da, horrelako ume nazkagarrian nintzen, baino tira, uste dut nire lagun askoren poesiarekiko harremana Robin Iniestak berak sortu zuela, eta uste dut poeta erraldoi bat dela Robin Iniesta, liburuetan idazten diren poemetatik haratago horrelakoak ere egin ditu, baina bere diskoak poesia dira, eta uste dut izan zela visionario bat zentzu askotan gero aztertuko dugu, nola crowdfundingaren lehen pausoak eman zituen berak, baina disko kontzeptuala hitz egiten hasita ere, eta gaur egun ez dakite, atalka eta beste modu batera ikusi ditugun fenomen horietan, Rosaliaren aurreko lanak, eta Extremodurok izan zuen hortarako gaitasun ikaragarria, experimentaziorako rock transgresibo egin, baino piano eta saxofoiak txertatzeko bere diskoetan, lan sinfonikoak egiteko, errezitatuari espazio ikaragarria egiteko, poetekin elkarlanak, Txinato itu proiektua datorkit burura, Manolo Txinato poeta andaluzarrarekin, eta Fito berarekin ere, Iñaki Guojo Anton guzti horren zurdura, gitarrista eta musikari bizkaitarre ondia.
Bueno, gauza asko eman dizkigu urte askotan, eta egia esan, bere osasuna ere azken aldien ikaragarria ezpazen ere uste denok pixkatez ustean harrapatu gaituela. 73 urterekin zendu da Robe Iniesta, Extremo Duro taldeko liderra, eta bestelako hainbat proiektutako kide izandakoa, eta hemendik gure nerabezaro horretan ere eragina handi izan duelako, eta oraindik ere baduelako, nire maite dut eza haren eriotzagatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zaintzen. Email hau jaso genuen duela aste pare bat. Kaixo bigarren kafea, gu Hernaniko ikastetxe bateko ikasle talde bat gara. Zuen irratsaioaren zati bat entzun dugu zehazki ingurumen mugei buruz hitz egiten duena. Gai sakona iruditu zaigu gelan ere lantzen ari garelako. Hori dela eta Akaitz Arasolari galdera batzuk egin nahi genizkioke. Eta Akaitz Arasolari esan genien Akaitz hau gertatzen ari da. Erantzungo dizkiegu? Eta Akaitzek baietz. Akaitzek ez dakiena da, momentu hartan bializizkiguten 4 galderetatik garatago beste batzuk ere heldu direla. Eske fans hauek oso langileak dira, Bai, esan diegunean, aizue, biara... Azterketa trampa. Biara Akaitz dator gurera, eta zuek eginako galdera horiek botako dizkiogu, esan diote, aizue, beste ikaskide batzuekin ere lanketa egin dugunez, eta galdera gehiago agertu direnez, hoiek ere helaraziko dizkizuegu, baina zuen aukera nahi eran, besteekin ere pozik. Ze politia, azteko, ez? Bai. Entzun dutela hau, eta honen inguruan hausnartzen aritu direla batzuetan, nola, gu hemen gu bakarrik gauden, eta ez zauden entzuleak gure estudioan aztu egiten zaigu, jendea dagoela beste aldean entzuten, eta oso politia. Guri bereziki gehiagia azten zaigu, jendea dagoela beste aldean. Bai. Kontatzen du hemen konta daitekena eta konta ez daitekena, baina tira. Bueno, galderak erantzun ez hasiko gara. Nik aurrena galdera badauket. Infiltratu badaukezu ikastetxe hortan? Menezkari inori irakasle. Lagunen bat edo ikastetxe hortakoa da ez? Hori guk adina jakitea litzateke. Txuma guza ez aion Akaitzi. Zergatik ez zurra esango duzulako? Ez, esan nahi, pues igual irakasle horrek ikaslei jarri die programa hau zuen laguna dalako. Edo fansa delako. Esango nuke, guk ezagutzen dugula dagoeneko pertsona hori, bigarren kafearen eta tarte honen jarraitzaile dela guk ezagutu horretik. Vale. Bai? Ondo. Nik ezagutzen dut? Esango nuke, bai ez ez? Segundu bate, jarraitu jertxiak endu bardu. Jesukriston beroa daukat. Bueno, kontu da, bost xola ezagutzen dugun edo ez dugun ezagutzen eskola horretako norbait egia da. Irakasle asko ditugula inguruan, baina hemen galderak dauzkagula zuretzako nola egingo dugu? Nik hasieran planteatzen nun, hasieran planteatu zituzten 4 eta erdi galdera horiek erantzutea, baina gero zenbat gehiago daude. Esango nuke denera 9 direla. Bueno, pues saiatuko geha aldan gehienak erantzuten, aberrenantzuna dakiten, hau ja ez gustatzen. Bueno, baina 4 horiekin hasiko gara. Bai, 4 horiekin. Bueno, atzetik aurrera hasiko geha, olen biziko galdera bintzat azkenekoa dan erantzungo dugu, galdetzen duten pixkat, irratsaio haun ikeko arrazoia, edo zergatik pentsatu genuen arrazoia hau itea. Osa, irratsaio hau itea. Neri zalantza sortze zait, irratsaio baino tarteari buruz hariko dira. Nik duda dauket, zein dut zairen. Orduan, bueno, tarteana, zuek esplikatuko duzu, Bale, tartearen aguk azalduko dugu, eta irratsaioaren azuk. Bai. Ez. Gaiaren, osea, nik esaten gaiaren esplikatuko den nik, eta gaia zetik aukeratu nuen, ezta? Ados. Eta zuek tarte hau zertu bat izatik sortu. Ados. Tarte hau sortu genuen, Akaitze bera lagundu beharko dit, etorri zirelako ona, lan bat, ikerketa lan bat orkestera. Gaztainen ingurukoa. Bai. Bera eta beste pertsona bat. Bai. Zein zen beste pertsona hori?
Aintzane Kortajarena, Vale, antropologoa. antropologoa. Eta zu iritsi zinen ona, berarekin ikerketa lan horretan. Barandiaran beka lortu genuen, urte betez ikertzeko, hasiera baten deitu geniona Gaztainondoaren kultura Tolosaldean. Hori da. Gero bukaerako lana, guain izen buru osoa eta zola oso onden ez batzen, baina da, zaindu, goxatu eta berotu, Gaztainondoaren kulturak izandako garrantzia Euskal Herrian Tolosaldeko kasua. Beraz, guk lagun baten bidez izan genuen ikerketa horren berri, eta ikaragarri polita iruditu zitzaigun, nolabait Gaztainondoak gure kultura ulertzeko, eta gurean oso horretutako hainbat gauza ulertzeko izan zezaken pixua, eta beraz, akaitz eta Aintzane, etorri ziren, bat antropologiatik eta bestea pixkat basogintzatik edo naturzientziatatik hurbilago, pixkat hori dena azaltzeko. Eta handik aste batzutara, entzuleok, Hernaniko ikastetxeontako ikasle zaretenok zuei bereziki erantzun da, pentsatu genen naizue, igual, basogintzaren inguruan, eta gure basoak, eta natura, eta hemen badaukagu kolaboratzaile posible bat. Eta akaitzekin harremanetan jarri ginen, eta akaitzek, balekoa esan zigun, baiezkoa esan zigun, eta orduztik, igual 2 urte pasa dira, dagoeneko tarteka, 3. ikasturtea, akaitz, gurekin kolaboratzen izaten dugula, eta horrelako. Hau ez baliman oso oker, 24. saioa dela. Hau kontrola dara, mana ondo ari zara. Guk ez genuen datu hori. Gu justu dakigu, gaur 1989 bigarren kafea dela. Eta ordenagailoa behidatuta. Eta ezin ziurtatuta, 5 o 6 urte hauetan, saioren bat eskapatu etzaigunik. Hori ere gertatuko zela ziur, baina, ez digu ezkara horrekin erotuko. Beraz, saio honetan bigarren kafean tartea egiteko ideia, pixka bat urtik sortu zen, guretzat interesgarriak diren gauza mordoa daude, askotan gauza begilantzeko oso garrantzitsua da entzuleok, gauza hauei, gai hauei, nolabait batetik pedagogia eta bestetik komunikazio gaitasuna jarriko dien pertsonak topatzea, hori gainera euskera... Asko esaten dezu. Enintzan zutazari, akaitze, Sarasolari buruzari nintzen. Eta beraz, gaitasun nolabait pedagogiko edo akademiko hori, alegia, jakitea zeri buruz hitz egingo duen alde batetik, baina bestetik hori komunikatu egin behar da, irratsaio orokor batean, pixkat publiko orokorrarentzako, eta ez gaian aditu den jendearentzako arituz. Eta gainera hori guztia euskaraz egin behar da. Gure komunikazioaren munduaren mugak ere hortxe dauzkagu, planetarenak bezalaxe, askotan ez zain erresa izaten, baina guk lortu genuen, hori guztia biltze zuen pertsona bat, eta hori da Akaitz Sarasola. Eta horren bigarren galdera da, Akaitz zergatik gaiura landu genuen. Vale, beste gabe, lehengo ikasturtearen bukaeran, uste azkeneko, azkeneko 3-4 saiok eskaini genizkion Hope dokumentalari, telesail dokumentalari. Hori da, dokuseria edo bai. Eta orduan, gehatu zen pixkat, iruditu zitzaitela, gehiago hitzeteko aukera ematezun gauz bat zala ez dakize, eta irratsaio bat prestatu, izan zen uste, irratsaio bat prestatu nun, etorri nintzen, lehenbizikotako irratsaio bat ematea ikasturte hontan, eta hemendik atea eta kafe bat hartzea junitzen, periodikoa irakurtzen hasi nintzen, mobilen, periodiko ezberdinak irakurtzen hasi nintzen, eta atea zitzaiten notizia. Planetaren mugen 9-7 gainditu genitula urriko dokumentu baten arabera. Torren esan, ze gai interesgarria, igual potoloa da, baina, ze gai interesgarria, irratsaio baten lantzeko. Orduan gaia jaso nun, bilaketa lantxo bat inun, eta ekarri nun aurreko saioan, interesgarria iruditzen zitzaitelako, eta interesa dauke ikusten ez, entzulek asko gustatu zitzaien. Hernaniko ikastetxeko entzule dintzat. Ziurrenik irakasle bati gustatu zitzaion lehenengo, baina gero ikaslei ere asko gustatu zaie, eta, uste dut ere garrantzitsua dela komunikazioan diardugunok, nolabait, horrelako gai divulgatiboetan ari garenean, eta erabate tarte divulgatiboa egiten dugu Akaitz Sarasolarekin, gero izaten ditugu tarte zoroagoak, edo entretenimendu edo humoretik, edo bestelakoetatik ari direnak, baina beste asko, nolabait, ikasteko hartzen ditugu, eta gok asko ikasten dugu honekin, Hernaniko institutuko hortako ikasleek ere horrela ikasi balin badute, zoragarri eta nolabait, galdera hauek helarazi dizkigute, guk erantzun eta gero klasean landuko dituzte, beraz, animo, urrengo minutuekin ikasleok, ze tarte hau, zuentzat da eta goiti bera janbarko duzue.
Tira, hasiko gara, galderak banan-bana aletzen. Lehenengo galderakin hasiko gara guain, eta ezan, baldago aurreikuspenik muga guztiak noiz gaindituko diren. Esan behar da, galdera berdina indiotelanik galdera bializizketen Iñigok eta gero Goiurik interneten. Eta ez data konkreturik topatu. Baina bai pixkat, galdera honen entzun igual pixkat ezkortasunetik dijoa, baina esan behar da, 9-7 gainditu diteula, gero bat gelditzen da, ondorengo galderatan jorratuko duena, baina Ozono Geruzana, gainditu degula, gainditu genuen eta gero berriz atzera indeun muga bakarra, eta gero da, 9. muga, gehatuko zen material berriak edo sustantzia berriak naturan duten eragina. Eta aurreko saioan aipatu nun bezala, muga bakarrenetako bat ezin dana muga konkreturi jarri ez dakigulako edo oso zaila dalako neurtzen industria aurreko garaietan zein nibeletan zeon kutsadura hau. Eta oso zaila baino gehiago jakitea, ze badakigu sustantziak gehien hauek ez ziela existitzen garai hortan, ez dute mugari jartzen jakin ikertzaileek eta ondorioz esan daiteke argi daola, muga hau ez balin badugu gaindituko duela 6, baina ez daola muga konkretuko, ez dago zifraik ez dago kuantifikatzeko ere, orduan ezin dela muga bat jarri, baina ia gaindituta daola, orduan iaia esan daiteke 9-8 gaindituta daola. Ozono Geruzakin geldituko gea, baina orduan pixkat horregatik ezkortasunana, muga gainditzeana, Ozono Geruzana ematu oso ondo dijoala, azkeneko aurtengo dokumentuak, bai, atzo behitatzen egin nintzen eta, bienton popa esatean adijoa. Antartidan urtero ateatzen dan zulotxoi gero eta txikigoa dela kuantifikatu dute, baina ezin da jakin bestea falta dana noizingo da orduan. 7 edo 8 nik uste gutxi importatula. Ozono Geruzaren arazoa zari gara eta hauxe galdetzen ziguten, ez? Arazo hori oso larria izan zen, ala galdetzen dute. Ze ondori izan zituen? Ez dakit nik zenbaterainoko, eta hau saiatu nahiz topatzen bestera batea azaltzeko de baita, baina, Ozono Geruzaren arazoa oso larria izan zen, baino eman zitzaion, igual, gaur egun ematen zitzaion larritasun bat. Eman zitzaion kontzientzi bat. Eta orduan goen dela, atzo irakurrenla, goen dela 40 bat urte zizala mugimendu guzti hau, eta ikusi zuten zerbait ez bazal niten, benetan larria bihurtu zitekeela. Eta larritasuna da, igual, Ozono Geruzari eman zitzaion kontzientzia hau da beste guztikin ikusiko, hain epe laburrean ikusiko ez diren ondorioak ikusiko genitugulako. Esan nahi dut. Ozono Geruza da, 10 eta 50 kilometro inguruko geruza bat, ozonoz beteta da ona, ozonoa da oxigenoa bezala, baina oxigenoa da O2 eta ozonoa da O3. Eta oso forma arraroa da. Leku hortan bakarri dago naturan. Hori nolabait ez dakitzen mailan ikasten ari diren, baina kimika ikasten hasten direnean, oxigenoak bi oxigeno partikula, molekula, nola ditu behar diomonia? Molekula. Ozonak 3 ditu. 3 ditu. Eta geruza hontan bakarrik aurkitzen da naturalki. Eta bere funtzioa, edo, beak egiten duna da, eguzkiak isurtzen ditun izpi ultravioletak, iragazi filtratu, eta ondorioz gure gana aiatzen dan, iristen dan argia edo izpi hauek ez digute inungo arazorik sortzen. Atzo irakorri nun datu bat, asko atentzio handia ditu zen, izan zen, Ozono Geruzan zuloa handitzen jarraituko balu, gaur egun sufritzen nahi geana, jasotzen duen izpien baino, 70 aldiz izpi korrosiboagoak jasoko genitula. Kaltegarriagoak, oida. Eta azkenen, Ozono Geruzan faltak eragiten zuen, o eragingo luke, azala eta begietako arazoak sortzea, azkenen ultravioleta horiek erreiten dituztelako, gizakian kasun azala eta begin arazoak, naturako animalitan de baita, eta gero beste eragin batzuk eko lituzke, erredurakin lotuta gehien bat. Urrunera goaz,
pixkat baikortasunera begira edo baikortasun eskean, hirugarren galderak... Baikortasunera horrekin deju da, esan behar da, ozono geruzana gaina kuriosoa da nik hauenekin, zuloa ez da permanentea. Zuloa ateatzen da, Antartidan gainen, urte guzti, Antartidan egoten die 6 hilabete eguzkia eta 6 hilabete iluna, nola bai esateko. Udaberria iristen den, eta lehenbiziko izpiak ateatzen dien momentun, eguzkiak eragiten du ozono geruza hortan, eguzkiak eragiten du kondensazio bat lainotan, eta laino horiek eragiten dute zuzenen ozono geruzan. Eta orduan, momentu hortan, iraia, urria, azaroan, sortzen da zuloi. Eta zuloi ikusten da urtetik urtera kuantifikatu egiten dute gutxigo, hauntigoa o txikigoa da, ikusten nahi da txikigoa dela, eta ematen du guaingo velozidaden 2066ako, 2066ako itxita egongo dela erabat. Momentu honetan bezala, orduan, berri hona da de baita, gutxienez jaso dugu. Honek akaitz, nolabait, erakusten du ere naturaren erresilientzia gaitasuna, nolabait, hitza igual ikasle hauentzako pixkat konplexuagoa da, baina nolabait naturak bere burua sendatzeko, bere zauriak sendatzeko duen gaitasuna. Bakean utzi ezkero erregenerazio gaitasunak harrigarriak izaten dira, eta batzutan kasuak izan dira oso denbora gutxikoak, baldin eta baldintza horiek ematen dira ez, gizakiek utzi badiegu eta... Hirugarrengo galdera, guain, eta hau iritzia eskatzen zuten. Nik egingo dizut. Zure ustez, akaitz, ozono geruzarekin gertatu zen bezala, gaindituta ditugun muga horiek, beste horiek, berriro bere onera itzuliko dira, aukera hori badaukagu? Nik uste aukera ez dala galtzen inoiz. Argi dao aukera badaola, Hope-en seri dokumentala horregatik landu genuen, Hope esperantza hori itxaropena esan nahi du inglesez, eta pertsona guen nahiz guatzen hori izan dazun, baina saiatze zana zan, esperantza ematen edo itxaropena ematen klima aldaketak eta muga guzti hauek Javier Peña da divulgatzaile, ingurugiro divulgatzailea edo. Javier Peña saiatze zan esperantza hori sortzen. Eta nik uste esperantza hori mantendu behar dela, eta gaina gu gazteak galagoen diken, esperantza uki behar deu. Baina argi dago, eta Hope bezalako gauzak, baina beste 11 ikerketak erakutsi dute posible dela. Baina posible da, eraldaketa handi bat eman da, batez ere, beste mugak guatzen bali mazeate, gehienak daude lotuta, nekazaritza eta beltzaintzak lurra nola erabiltzen duen, lurra eta ura nola erabiltzen duen, eta ondorioz sortzen dien, nekazaritza eta beltzaintzak lurra eta ura nola zaintzen duen, nola erabiltzen duen, eta nekazaritza eta beltzaintzarekin ere balotuta, baina baita gizarteak erregai fosilekin duen harreman horrekin, karbono dioksido horrek ze kalte egiten ditun. Eta esan behar da, eta askotan aipatu duen, nekazaritza eta beltzaintzan gaur egun dauden arazo asko, karbono dioksido hoi lurrera itzulita konponduko lioekela, nekazaritza eta beltzaintza hobetuz eta gainea klima aldaketa gutxituz edo geldituz. Orduan, posible da, nik esperantzarako mezu hau ematea gustatzen, posible da, baina eraldaketa bat eman behar da, eta ikertzen jarraitu behar da, baina nik uste ikertzen jarraitza baino garrantzitsua dela, ikertuta da onoi praktikan egiten hastea. Zegoen beste galdera bat, baina uste dut erantzuten ari zarela, zer egin dezakegu pasa ditugun 7 mugak hobetzeko, eta uste dut hor dagoela, uste duzu egin daitekela, eta nola, askotan dagoeneko badakiguna aplikatuz. Eta hemen, akaso ikasle batek, nerabe batek aldetuko luke, eta zergatik ez da egiten? Eta hor, claro, azaldu beharko litzaieke, kaso beste ikasgai batean landu beharko dutela, mundua oso espazio komplexua dela, kapitalismoa izeneko eredu ekonomiko batean bizi garela bereziki eta espaldi, eta horrek lehentasuna ematen diola diru etekina lortzeari gizabanakoen, pertsonen, aurren eta neraben ongizateari baino, erabaki hauek gizarte bezala hartzeko bidea representazio politikoan dagoela, eta beraz, hauteskundeetan bozkatzen dugula, baina gero politikariek erabakiek hartu behar dituztela,
kapitalismoa hain dela indartsua batzuetan politikarien erabakiek ere ez dutela balio. Eta horrek guztiak zaildu egiten du, baina uste dut ere ausardia behar dela instituzioetatik, erabaki horiek hartzeko, baina herri mugimenduetatik ere resistentzia horiek egiteko. Herri mugimenduen garrantzia oso garrantzitsua da, oso azpimarragarria da. Iruditzen zaitelako azkenen, hortik da aldaketa benetan, da batez ere aipatu dituen aldaketa hauetan, nekazaritza, beltzaintza, eredu oso kapitalista baten gaude. Atzo entzuten un podcast baten, eredu kapitalistan, nekazaritza eta beltzaintzak, hanka bat, nola bai esateko, gero esplikatu eta hankan kontu, hanka bati bakarri behidatzen dio, eta da hanka ekonomikoari. Eta benetan nekazaritza eta beltzaintza errentagarriak eta jasangarriak izan daitezen, zinbestekoa da, jasangarritasunan 3 hanka hauei behidatzea, eta da errentagarritasun sozial, errentagarritasun ambientala edo naturala o ingurumenarekin lotutakoa eta ekonomikoa. Bakoitza bakarrik hartuta ez du funtzionatzen besteak. Gertatzen da gaur egun nahi gehala, beste ondorengo, askotan esan dena, ondorengo belaunaldietako bizitza hipotekatzen, gure nekazaritza eta beltzaitza, edo gure bizitza orokorrean aurrera emateko. Ados, ondo da, bai, horre, gauza asko esan dituak aitzak eta nire hausnartzen geratu nahiz pixkate guzti honetan. Galdera gehiago genituen, baina batez ere uste dute hauek direla garrantzitsuak, landuko dugun urrengo gaia, Bai, hoi astutan egon. hidrosferarena da. Kontatuko diguzu bertako kutsadorari buruzko zerbait? Pentsatzen ari nintzen, guk hidrosfera ematen genunen, nola beti lantze genuen erreka inguruetako kutsadura, plastikoa biltzea, ez dakit tolosan itxezan, baina gu lizartzen nahi bezustet behin jungiela, erreka bazterretako zaborra biltzea. Baita goere, bai. Eta, Guk orainik egiten dugu ja ikaslez garen honetan. Oso pira guztez, Ureta sartzen garen bagoitzan trasteren bat ateratzen dugu. Atera izan ditut bizikletak, atera ditut obretako esiak, baloi asko, gerora oso gauza polita ze baloiak biltzen dituzu eta gero han ateratzerako orduan beti ikusten duzu gaztetxoren bat, umeren bat edo da. Baloi banai aldezu eta flipatuta joten dietxea baloiekin eta baina bai, errekak ikusiko baginitu, barrutik ikusiko balitu jendeak edo ikasle hauek eurek harriduraz biziko genuke denok ze kutsadura maila dagoen gure erreketan bai. Eta gero gaina da harrigarria, takit Euskal Herri magarri pasatzen da, igual Tolosaldeko kontua da. Larun bagauetan pixkat jendea berotzen hasten danen, mania itxusioi gauzak hartu eta rekautatzekoa. Bai. Orduan, en fin, hemen dikeinu bat, urrengo larun bagauen nolako gauzak ez diteko. Zure etxe bota, menorreka ez. Eta hidrosferaren ekutsaduran ingurun, hidrosferan arazoa hundinetako bat nik uste gaur egun bai da lagoen plastikoak indalotuta dona, lehen gonda aipatu genuen, da askotan aipatu dugu, ozeanon erdian, Atlantikoan erdian da on isla berri hoi dena plastiko eta zaborraz osatutakoa. Kutsadura hundina horti dator, material berriak diela hoi dena, saltatzeko falta zaigun muga hoi, lehen aipatu detena, baina nik uste garrantzi gehiago ematen hasi beharko litzaiokela uraren zikloan gertatzen nahi dan austea, austea ez da hitza. Zikloan gertatzen nahi dan, mozten nahi da zikloa. Zikloa ez dijoa beti jundan bezala. Igual Euskal Herrin ez da hain nabariago indiken, baina argi dago munduko zenbait lekutan, da oso urrutia jungabe Mediterraneoan, uraren ziklo naturala erabat puskatuta daula, ez duela funtzionatzen guain arte funtzionatun bezala. Eta honekin nola esaldi oso polit bat askotan ez dana erreparatzen, eta guain dela gutxi ikertzaile batzuk ziurtatzea lortu zutena askotan da, pentsatu izan da, basoak dauden lekuan, o zuaiztiak edo landaretza oparoa daun lekutan, euri gehiago egiten dula, eta euria dala landaretza oparoi sortzen duna. Eta gaur egun, azkeneko urtetako ikerketetek adierazten dute aldrebes dela. Landaretza oparoa dan lekutan, landaretza horrek dauken evaporazio edo evapotranspirazioaren ondorioz sortzen dela lainoak, eta laino horiek
gero dutela erabateko eragina inguruko kliman. Eta zikloa Eta funtzionatu zikloa ezan. Funtzionatu ezan. Buruz hain naiz, ez dakit oso ondo datu, baina guain txokurri zaitelako kontatzen dut hau. Hopen esplikatzezun, garai baten oso ohikoa zala Mediterraneoko isurialdean udarako ekaitz txikiak. Eta gaur egun erabat desagertuta daudenak. Eta kontatzezun, itxasotik evaporatze ziela, ez dakizan, uste da mairu ziela, 13 gramo, baina ez dakit zerek, gramo izango zen, baina zerekin konparatuta. Bueno, ez dakit. 13 gramo evaporatze ziela, eta gero, lurra ikutzezun momentun, lurran, penintsula iberikoan sartze zanen, Mediterraneotiken lainoi, zeon landaretzarekin, 13tiken 21 gramotara pasatze zan ur kantitatea lainoan. Eta orduan, 21 gramo dio justu evaporaziotiken kondensazioa eta prezipitazioa emateko behar dan kantitatea. Tordun ematezan, kostalde guztin ematezien udaran ekaitzak horregatik. Gaur egun landaretza guztioi desagertu da, edo oso, Mediterranean badakizu ze pasadutuan kostan, dena hormigoian Eraiki eginda, etxe bizitzaren espekulazioa, etxeak saldu, udara igarotzeko, eta bar, pixkat hau neraberen hizkuntzan jartzen saiatzen ari naiz pixka bat. Eta ondorioz, landaretza hau ez da ho. Eta orduan, 21 gramo horietara ez da iristen. Ez dago landaretzarik itxasotik lurruntzen den edo evaporatzen den horrek euri bihurtzeko behar duen gaindositxo hori emateko. Eta orduan, iten dana da, lainoa gero eta barruago sartzen hasten da, hartzen du ur kantitatea handigia, eta gero edo, ogota fria deitzaiona, tanta hotza, edo, kiston kalteak iten dituzten euri zaparradak kantitatea handigia hartzen dutelako, baina oso barrunen daudenen. Akaitze borreko 11 ditugu, azken ordukoaren bila egingo dugu salto, baina galderatxo bat geratzen zegu hemendik, eta segituan egingo dizugu nolabait arte hau behar bezala amaitzeko. Bien bitartean, estudio zentraletan Itxaso Leon, estudio zentraletan, ez Bilboragoaz gaur, Itxasoen lankide antxe dugu. Itxaso, egunon? Kaixo egunon, bai gaurkoan Bilbotik kontatu behar dugu. 20 pertsona inguru hil direla Marokoko Fez hirian elkarren ondoan zeuden bi eraikin behera etorrita. Agintariek zehaztu dutenez, orain arte 19 pertsona hil dira eta 16 larri zauritu. Almustakbal auzoan dauden 4 solairuko eraikinetan 8 familia bizi zirela gaineratu dute. Segurtasun indarrak eta erreskate taldeak inguru horretan lanean ari dira biktimak hondakinen artetik ateratzeko eta zaurituak eramateko. Gainera gertuko hainbat etxetan bizi direnak ebakuatu dituzte, erortzeko arriskua baitago MAP Marokoko albiste agentziak jakinarazi duenez. Bilaketa eta erreskate operazioek aktibo jarraitzen dute inguru horretan eta oraingoz ez da baztertzen hondakinen artean pertsonak gehiago egotea. Oraingoz ez dago argi zergatik erori den. Eta bestalde aipatuko dugu ere CAFek 250 milioi euro inguruko kontratu berri bat lortu duela SNCF Voyageus Frantziako operadoreari 22 Regiolis tren emateko Proventza Alpeak Kosta Urdina eskualdeko linietan erabiltzeko. Gipuzkoako konpainiak adierazi duenez, CAF Alstom partzuergoarekiko konfiantza berritu du SNCFek eskualdeko trenen eskaera berri honekin. Konboi berriek aurretik erositako 17 treneko flota osatuko dute eta gaur egun Marsella Aubagne Toulon Gieres linietan eta Marsella Toulon Les Arcs Draguñan lotzen duen linean lan egiten duten unitateak ordezkatuko dituzte. Aipatuko dugu ere kulture gaien artean gaur goizean zer esatekorik eman duen albiste bat, Extremoduro rock taldeko lider izandako Robinista Extremadurako musikaria hil dela 63 urte zituela El Dromedario Records komunikazio agentziak asteazken goiz honetan jakinarazi duenez. Web orrian argitaratutako harrean ez dute heriotzaren zergatiaren berri ematen, baina osasun arazoak behin baino gehiagotan izan zituen Iniestak. 2024ko azaroan bertan, Robek bertan bera utzi zituen biriketako tromboembolismo baten diagnostikoa jaso ondoren Madrilen aurreikusitako Ni Santos ni Inocentes birako azken bi kontzertuak. Erabateko atsedena hartu behar izan zuen, eta sarreren zenbateko osoa itzuli zuen. Datozen egunetan Plasentziaren leku zehatza eta artista agurtzeko omenaldia
ze ordutan egingo den jakinaraziko dute. Roberen abestiak lehenik Extremodurorekin eta gero 2015-etik bakarka hainbat belaunaldi markatu dituzte, gainera esan dezakegu lotura handiak izan dituela Euskal Herriarekin. Azken kontzertua 2024an eman zuen bertan eta jarraitzaile asko izan ditu gurean eta Robere asko erakartzen zuen herrialde honek, denboraldi luzeak eman baititu Lezamako bere etxean. Iñaki Anton Bizkaitarra, Iñaki Wojo izan da bere bidelagunik handienetako hamarkadauetan musikaren munduan, batez ere Extremoduro taldean zegoela. Bere kontzertuetan euskararekin ere saiatu izan zen Robe. Maitatu! Maitatu! Eta harima zabaldu! Doinu hauen artean, maitatu eta harima zabaldu dio Robek, eta gu 12etan itzuliko garela esan daiteke oraingoz, honen eta gehiagoren berri emateko. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera esan da bezala, eta aurrera egiteko Akaitz Sarasolarekin, oraindik badugu azken galdera bat lantzeko, Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru bihozkadaren oiuan. Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru bihozkadaren oiuan. Eguzki printze urrez jantzian, garaiz mina dara maleia ontzian, denboretan mirotzen atza, kantaurian itxatzirik den ukatza. Entzulio goizeko 11:05 dira, gaur tarte bereziari gara egiten, Akaitz Sarasolarekin, hain zuzen ere Hernaniko ikastetxe batetik, galdera sorta bat helarazi zigutelako ikasleek, euren irakaslearekin egindako lanketan, hainbat ingurumen gai lantzen ari zirelako, eta ingurumenaren mugegin eskinitako gure tartea elkarbanatu zuten ikasleekin, eta, pentsatzu duten nahi zuen, imeia bialduko bageni, bigarren kafeko jende honi, akaso erantzungo dizkigukete galdera batzuk. Eta horretan ari gara, galdera batzuk erantzuten Akaitz Sarasolarekin, eta azken galdera bat ere badago hemen Akaitz, nolait hidrosferari buruz edo klima aldaketaren ondorioz hidrosferako glaziarrak ere urtzen ari direla ikasi dute, ikasle hauek, eta hori ere arrisku handiko egoera ote den galdetzen dute. Hau da, Akaitzi pasa ezkenion galdera horietako bat, lantzeko tarterik izan ez duena, baina bota diogu. Ez, glaziarrakin gertatzen da, ondo ikasi ez ondo esan dizu, desagertzen nahi diela, ikusi bestik ez dago Piriniotan, esango dut, nire aita kontatzen zut netiken, ni leko eta jun ondoren ikusi juten glaziarrak ez dauketela inongo antzik. Ziurrenik, impactantena da, ez dauketola referentzia nola izen azun herria, baina Frantziko Alpetan, guatzen naiz, nire aitapetik kontatzen zuen, glaziar bat trenen hilotze zinena, eta trenak uste zizun eta glaziarren gainean jartze zinen ja. Eta ni jo nintzen guain dela uste, 10 urte izango igual, 10 urte, eta trenak uste zizun lekutiken glaziarrea igual zeuden 100 metroko abientegia zion. Orduan, argi dago glaziarrak urtzen nahi diela, ez hemengo bakarrik, ez Europako hegoaldeko, edo, Antartidan daudenak ere, eta gero eta azkarrago, Antartidan, eta, poloetan dauden glaziarrak gero eta azkarrago urtzen nahi die,
horrek dakarren ondorioekin, argi dago eta askotan entzuten da, igual oso erakusgarri dielako, baina hartz polarrak dauzkean arazok, arrantzatzeko, fokak dauzkean arazok, azkenen masa hauek desagertzen bali badia, ez daukalako babeslekuiko, ez daulako itxason barruago nola sartu, eta olako gozak. Garrantzitsua die olako masa, urgezan masa hauek, azkenen urgeza uste ez baliman oso nastuta hidrosferan hidrosferan daon ur guztiaren 3% bakarri dalako geza, eta geza honen barrunen zati handi bat, guain arte behintzat, guk ikusiko deu ziurrenik ezagutuko deu aldatzen porzentajea, baina porcentaje zati handi bat glaziar eta elur forman dago. Benetan errekatan dijoan ura eta lakutan dauna oso txikia da, konparatuz beste ur guztiakin. Orduan, ur kantitate handi bat dago glaziar hauetan, da glaziar hauek ahalbidetzen dutena da ura poliki askatzen jutea. Esan nahi dut. Ebia egiten duen, askotan errekak zuzenen altxa egiten die, eta errekak ura ematen dute itxasua, eta uroi desagertu egiten da. Urgez hori desagertu egiten da. Gazi bihurtzen dela. Gazi bihurtzen da, hori da. Glaziarrek egiten dutena da, poliki urtzen juten dienen, ur kantitate berdina oso antzekoa urte guztian soltatuta, orduan, ingurunea hidratatuago mantentzen dute, eta ez da ur gehiegi eta lehortean arteko salto hori ematen. Eta horrek sortzen du, ingurunean daon landaretza, gizakia, animaliak, ekosistemak, ondo, hobeto egokitze inguruneetala, eta ez salto hori eta egokitu behar izatea. Orduan, elurte hauek, eta Pirinioetan gertatzen da, elurra egiten du, eta leheno negu guztia aguantatzen zuen elur horrek, gaur egun elurrak ez du ezer irauten. Elurra egiten du, eta horrengo azten ja desagertu egiten da. Orduan, salto hori denak sortzen dituzten perturbazio horiek ez dira inonak. Orduan, glaziarran garrantzia hor dago, poliki ura askatzen juten dira pixkanaka. Entzuleo bagoizteko 10 minutu ditugu, eta Akaitz Sarasolarekin tarte luze eta interesgarria egin dugu. Espero dugu Hernaniko ikastetxe hortako ikasleei edo ikasle talde horri baliagarri izatea. Hemendik besarkada handi bat denei, eta beste galderarik baduzue inoiz ere, zuek bota eta gozatuko gara Akaitzekin hemen bigarren kafean lantzen, azken finean gustora egiten dugulako, entzuleak ere gustora jakingo duenaren inguruan aritu. Proposatzen ditugu gukain bat gai, askotan Akaitzek berak dakartza, baina entzuleok zuek horrelakorik baduzu ere, bigarren kafea abildua@gmail.com elbidean guk gustora jasotzen ditugu zuen feedbackak eta bestelakoak. Akaitz Sarasola, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Se askara. Beira taldearen Jon Martinen proiektuaren itxasoa kantuari garen zuten, honekin egingo ditugu hurrengo 2 minutuak eta segituan Robe Iniestaren figuran, ibilbidean eta gure herriarekin erizandako loturetan, murgilduko gara, gaur goizean Extremoduruko abeslaria zendu dela jakin dugun horretan. Berriro zurekin dantzan, zenbat denbora zure zain, eriotza bezain eder, bezain euskor, bezain lirain, itxasoan 1000 odei, ta zeruan 1000 arrain, nire leku maitatua, zerupeta txalupa gain ekaitza arrimatu da, edonor izutzeko lain. Lehendik ere badauzkat bizkarrean zenbait orbain. Justizia horixe da, bizitza ordain. Zuk noiz bait eman zenidan ta kendu zaidazu orain.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Salgo a pasear por dentro de mí, veo paisajes que de un libro de memoria me aprendí. Llanura bélica y páramos. Gaur goizean, honako hau irakurri dut. Gaur 2025ko abenduaren 10ean gure bizitzako prentsabarrik tristeena idatzi behar dugu. Gaur agur esan diogu azken filosofo handiari, gaztelaniar hizkuntzako azken humanista eta idazle garaikide handiari, eta belaunaldiak zirraratzea lortu duen melodiak sortu dituen nabeslariari. Errante la sombra de Caín. Eta hau adierazi du El Dromedario Records komunikazio prentsak Robe Iniestaren eriotzari eriotza argitaratzeko eta jendeari esateko inork espero ez zuen gauza bat benetan gertatu dela. Eta egia da azken urteetan bere egoera fisikoa etzela munduko hoberena izan ditu gorabehera asko bere bizitzan zehar droga menpekotasuna eta beste hainbat arazorengatik eta duela 2 urte joan den urtean hobe esan da osasun arazuengatikan Iniestak bere birako azken 2 kontzertuak utzi behar izan zituen biriketako tromboembolismo batengatik hain zuzen ere. Eta egiten, eta bertan bera geratu zen, eta lehen aipatu duen bezala Itxaso Leonek sarreren dirua itzuli zen bertako sarrerak erosi zituen jendeari. Eta egia da, El Paiseko elkarrizketa batean adierazi zuela ez egiela zenbat urte izango zituen urrengo disko eta birarako, baina seguraski urte asko izango zituela. Eta baita aipatu zuen gaztetako urte batzuk txakur urteak bezala kontatzen zizkietela berari. Eta berak esaten zuen beraz 2027an seguraski 100 urte izango zituela. Que aquí no pasa nada. Que no pasa nada. Que no pasa nada. Eta orain Euskal Herriarekin lotura handiak izan ditu, lehenik eta behin Lezaman bizizelako urte askoz, etxe bat zuen, eta han bizizen, berak esaten zuen baita, jendeak eskatzen zizkiola, itxasoari buruzko abestiak idazteko, eta orduan berak esaten zuen, itxaso ondoan etxe bat eduki beharko dut, eta orduan, erabaki zuen Euskal Herria toki polita zela, horretarako. Logika guztia dauka. Nik, eskatzen badit niri orain egiteko irratsaio bat. Glaziarren inguruan. Mek de glazera joango gara. Hori da. Alaxe da. Eta noski baita, berak kontzertu asko eman ditu Euskal Herrian, 10 kontatzen dira, eta azkenak 2024an bertan izan ziren, Bilbon, Gasteizen, Iruñan eta Irunen, eta hemen jarraitzaile asko izan ditu urteetan zehar eta gure herrialdea oso erakartuta sentitu da Roberen-gatikan, berak zuen filosofia nahiko berezi ez dakit den hitza, baina bere filosofiagatik eta bere pentsatzeko eragatikan. Eta baita ere, aipatzeko da berak euskaldun askorekin kolaboratu du, baina bereziki aipatu behar da Iñaki Anton edo Iñaki Uojo bizkaitarra, ze izan ere bere musika ibilbidean Extremoduron ibili zen, berarekin batera estretxinatu ditun baita esango nuke, eta beste hainbat diskotan eta kontzertuetan biak batera ibili dira. Eta baita, aipatzeko da, berak Bilbon eman zuen azkenengo kontzertuan, euskeraz abestu zuela Extremoduroren abesti baten estribilloa.
Maitatu! Maitatu! Eta harima zabaldu! Lotura asko izan dira, bai, Iñaki Uojo izan da nolabait lotura nagusi hori, nik gogoan dut Extremoduroren telonero bihurtu zela Platero itu Fito y los Fitipaldiseko Fito Cabralesen aurreko proiektua. Eta hor sortzen dira gerora ziurenik Euskal Herriarekin lotura gehienak, bira hartan ja Iñaki Uojo zegoen, Extremoduroren ekoizle izan zen hainbat eta hainbat lanetan. Iñaki Uojo bada gitarrista oso garrantzitsua, baina batez ere musikari oso garrantzitsua, pianista, teklista, multiinstrumentista esango nuke, eta gerora hori nik uste eragin handikoa izan dela Extremoduroren musikan, ze Robe izan da poeta bat, Robe izan da filosofo bat esaten zuten, eta egia da filosofiak asko erakarri zuela, eta bere musikan dozenaka filosofia referentziatu paditzakegula, batzuk filosofia klasikoari egindako omenaldietan. Eta Iñaki Uojorekin batera hor agertzen da figura bat, eta da Batizena. Batiz izan zen Akelarre taldeko gitarrista mitiko horietako bat. Badaino gehiago izan dira ibilbide luze horretan, asko osonak, ez dakit Edu Cruz bera, edo beste hainbeste, Akelarreren bizitzan egon zirenak. Eta Batiz izan zen Fito y los Fitipaldiseko lehenengo bandan zegoen gitarrista. Gerora hor, aldaketa eta proiektu nolabait enpresarialago bat bihurtu zen Fito y los Fitipaldis, eta sartu zen beste banda bat, Carlos Raya gitarristak ekoizi eta musika zuzentzen zuena, bertan zegoen Jose Rasenperena pianoan, eta Javi Altzola saxoan, eta hor, lotura hoien artean, Batizena garrantzitsua da, ze Gatiburen diskoaren ekoizpen laneara zen, gerora zuzenekoetan ere teknikari bezala izan zuten Gatibutarrek Batiz, eta hortik sortuta, uste dute, kolaborazio oso berezia, ez? Mila doinu airien Gatiburen lan hartan, Robe Iniestak euskeraz kantatu zuelako. Mila berba airien, mila doinu airien, eta batean dana gelditzen da, dana gisiltzen da, da nire aurrera itzalen artetik agertzen zara, zu agertzen zara, da eskuek eskainiz barreiten doztazu, da erotzen naz, zure dantza beroan, zure dantza eroan, eta gure Gatiburen lehen diska izan zen hau zoramena, eta bertan Fitok berak ere kantatzen du Urepela bestian, eta guzti hori bazen urtetan Extremadura eta Euskal Herriaren artean, Extremadura eta Bilbo inguruaren artean sortu zen harreman musikal horren ondorio, eta hor oso garrantzizko izan zirela Iñaki Uojo Antonen figura, La Casa de Iñaki estudioaren presentzia, hau badira 10 bat urte estudio bezala, nolabait itxizela, gero nik badakitan proiektu asko egosi direla, estudio soil hortatik haratago edo, eta lotura horiek eraman zuten Robe Iniesta euskeraz kantatzera. Robe Iniestaren eragina gure musikan ere topa dezakegu, Olat Salvadorren bigarren diskoan ere agertzen da referentzia hau esaterako. Zuk ez dakizu zer den gozea, ez dakit zer den drama, ama, santxal alma, onartzen duguna da soilik gurea, arrakala zirikituetan gordea, betea dago nire hitzen zarama, bilduta dara matzatenak banan, poltsikoak utxik eta bihotza betea. Poltsikoak utxik eta bihotza betea.
Baina horrelako referentzietatik aratago, bueno, uste dute, belaunaldi askoren soinu banda ere izan zela extremo duro. Eta belaunaldi horien artean gaur zenbanaka mezu ikusi ditugun saretan, musikari, politikari, idazle, pentsalari, kazetari, zale, musika zale amorratu, asko izan dira, bueno, extremoduren musika euren egin zutenak. Hemen beti dago eztabaida, bai? Zabarmen, ezagitzen bat musikarik eta Euskal Herrian askok elkarrizketetan galdetuta ze referente izan dituzuen, zenbat elkarrizketetan agertzen dan Extremoduro. Bai. Eta, Lena, aipatzen genuen beha pixkate visionario edo aurrekari bat markatu den pertsona horitakoa dela, rock transgresibo kontzeptua bera ere nolabait indartzen da, jaio eta sendotzen da Extremodurorekin, horrek ez duzen nahi aurretik etzegoenik horrelako joerarik, eta norbaitek esango du, bai, lo suabesek egiten zuen dagoeneko pixka bate giro horretako musika, eta bai, nik ez dut esango Robin Iniestak hau asmatu duenik, esango nuke berak norbait sendotasun osoa eman ziola, ez, eta musika oso zentzu eklektikoan ulertzen duen horretan, roka beste kolore askotara eraman zuela, eta ehunka kolaborazio, dozenaka kolaborazio agertzen direla ez Roberen musikagintza giro horretan. Oso interesgarriak Extremodurorekin egin zituen lanak, akaso ezain ezagunak, baina oso interesgarriak bakarka egin zituenak. 2021 batean Robe bezala Maieutika diskoa kaleratu zuen, niretzat altxor bat da, ez dakit horrelako lanik asko egin den, edo Estretxinato itu aipatu dut lehen ez, Manolo Txinato poetarekin, Fito y los Fitipaldiseko Fitorekin, orduan Platero itu zena, horregatik Estretxinato itu, tartean Iñaki Guojo Antone musika ekoizpenean, oso lan berezia egin zuten, poesia basika izenekoa, eta bueno, zer esanik ez Extremodurorekin rock transgresibo disko atera zuenetik, 1989an, 80ko hamarkadan pixkat crowdfundingaren aurrekari izan zen horretan, ez? Bere herrian presentzian jendearen gana joan eta eizue, ez da, 1000 pesta ziren, zenbat pesta hau. Bai, leheno behiratu eta 1000 pesta zen, bai. 1000 ziren, ez, askotan kontatu du, bintzat bideo hori oso ezagun egin da, ez? Zok 1000 pesta ematen baizkiazu, nik diskoa grabatu eta bueltan emango dizut. Eta jendeak eman, orduan, dena esan da ziurrenik politoxiko manoa ere bazen pertsona bati. Ze hori ere bada, ez, Robe Iniestaren bizitzaren beste adarretako bat, drogekin eta rock and rollarekin izandako harremango horretan bere osasunare askotan dantzan ibiltzela. Enuke esango bira gehiegi eten behar izan zituztenik, kontzertu gehiegi eten behar izan zituztenik, azken urteotan embolismo hoiek izan da bira hoiek eten behar izan zituzten arte, buruzari naiz esango nuke noiz behinka zerbait edo gertatu dela, baina ez dakit bere diskografian hasiko bagina pixka bate lan berezinaka aztertzen, niretzat agila izan zen nolabait mugarri bat, hau 1980ko diskoa da, orain txentzuten ari ginena, Buscando una luna, Prometeo, Sopayaso, ziurrenik, bueno, bere kanturik mainstreamena ere bada, ez, Euskal Herrian behintzat eta Espainiar estatuko leku askotan edo zin parrandatan entzun daiteken kantua, baina nik uste dut, la lei nata badela Extremoduro kultozko musikara ere eramaten duen... nolabait barrera bat hautsi zuena hor... Erabat, bai. Basango deu, musika popularretikan sinfonia bat sortzea. Hori da. Ez dakit, pentsate eta asko kentzungo zenutela diskoa, baina disko entzutean, abesti baten hasiera, urrengoarekin lotura dago, eta beti, disko osoan zehar entzuten da, gai berbera hitz egiten da, eta, bueno, badago hor, estribillo bat abesti guztietan aipatzen dena. Bai, oso lan filosofikoa da, ez? Dulce introducción al caos horretatik abiatuta, ez? Kaosari egindako sarrera gozoa, eta gero, aipatzen du lehen mugimenduan ametsa, el sueño, bigarren mugimenduan lo de fuera, kanpokoa, lo de dentro urrengoan, barrukoa, laugarren mugimendua da errealitatea, la realidad, eta bosgarrenean koda flamenko horretan beste errealitate bat. Hori ere badago Plasentziako musikari honen eraginietan, ez? Musika flamenkoaren eragina, bere musikan zeharka bada ere agertzen dena, baina batez ere poesia eta literatura espainiarrarekiko edo ibero-espainiarrarekiko zuen lotura estua, ez? Agertzen dira Matxadoren poemei erreferentziak, denak iskutuan, ez dakit inoiz egin duen Serratek eginda bezala, ez? Poeta bat hartu eta ura kantatu, baina zeharka askotan gertatzen dira horrelako referentziak filosofiari,
bueno, uste dut egiten dutela Robe Iniestarengan musikari edo sortzaile oso poliedriko, oso aberats, oso komplexu, oso prolifiko lan asko egin zituen bere ibilbidean, eta tira, gurera ere, uste dut, harreman horiek, Gatibu, Iñaki Uojo Anton, Batiz eta bestelakoek, arekin lan egin aurretik ere, Euskal Herrian indar asko hartu zuen musika izan zela, eta mengo talde askorengan ikargabezko eragina ere izan zuena, hori Goiurik aipatu bezala, uste dut musikari asko onartu dutela, eta Euskal Herrian uste dut talde azpimarragarri bat ere izan zela Marea, Kutsi Romero eta bestelako hauen proiektua, eta Marea da ekstremo duro hori gabe jaioko etzen proiektu bat, ez? Eta Mareari izan da, nire belaunaldiaren eta ziurrenik Goiuri zuenearen, nera bezar horretan harrapatu zintuzten talde bat, ez? Piskat beranduago akaso, baina hortxe. Nik gogoan dut, lagun ezkutu egin genuela DBH-ko bigarren mailan eta oparitu niola nire ikaskide bati Marearen disko bat bai hor harrapatu gintuen erabezaro bete-betean. Askotan, zera Kutsi Romerok berak esaten du, ez? Nik Robe Iniesta bezala idatzi nahi nuen, eta gerora egia da, eta Kutsi Romeroren kasuan eragin flamenko oiek edo andaluziar oiek igual agerikoagoak direla inkluso, baina literatura egin duen eta poesia egin duen jendea da, ez? Eta egia esan, gaur jakin dugunean Robe Iniesta joan zaigula, denoi uste dute. Pena ondia sortu digula, hemendik Indiokerrek idatzi du, Stand-by, kanta latza, niretzako benetarikoa, Stand-by esango nuke Jon Minoria absoluta diskoan agertzen den kantua dela, hori ere oso kantu ezaguna. La vereda de la puerta atrás ere disko horretan agertzen den kantua da. Bada pixkat Extremoduroren garai nolabait heldua edo. Dagoeneko Extremodurok bide bat egin du, eta horra agertzen da disko bat, sonido aldetik ere oso sendoa, uste dute... Eta hor bai ja Iñaki Uojo Antonek ekoizpen musikalean ikaragarrezko pixua duenean, eta Extremoduroren beste erdia denean, gero bat momentutan Robe eta Iñaki Uojo Antonen arteko harremanek dantza egin zuten, Batiz aipatu dugu, eta Batiz eta Fitoren arteko harremanak ere momentu batean eztanda egin zuen bezalaxe, asko gertatzen dira. Bi musikari edo liderretan musikarien arteko harreman intenso horiek eztanda egiten dutenekoak, baina Extremoduroren garai osasuntsuenetan agertzen da Stand-by kantu hori nolabait. Siempre en estado de espera, bebe a la noche ginebra para encontrarse con ella. Sueña con su calavera y viene un perro y se la lleva y aleja las pesadillas, dejando en un agujero unas flores amarillas para acordarse de su pelo. Sueña con ella, y si en el infierno le espera, quiero fundirme en tu fuego, como si fuese de cera. Eta biko lan hau Jo Minoria absoluta esan da bezala Iñaki Uojo Anton 96an sartzen da Extremoduroren parte izatera, Agila diskorrekin lehen aipatu duguna, eta hortik agertzen dira lehen aipatzen dizuen bere multi-instrumentista fazeta horretan Agila diskoak dituen piano, solo, rock, blues, giroko hien presentzia eta hasten da aldatzen pixka bat sonidoa, baina Jo Minoria absolutan ikaragarrizko pixua dauka dagoeneko Iñaki Uojok, La Ley Innata aipatu dugun sinfonia horretan ere bai, eta horregatik diot pixkat bere Extremoduroren
garai heldu eta sendoan egindako kantua dela hau stand-by. Siempre en estado de espera, vuelve a coger la botella y pasa las noches en vela. Sueña que sueña con ella, y si en el infierno le espera, quiero fundirme en tu fuego, como si fuese de cera. Sueña que sueña. Bai, bira, oain, la leginata, barkatu leginata ez, jo minoria absoluta aipatu da, ni beti guatze zait diskonekin, eta ez dakiz esaldi hau beti burun gehatze zait, eta da, diskontan, A Fuego abestian, esaten du, tiré mi vida a la basura y ni las ratas se la comieron, eta ez dakit, iruditzen zait oso esaldi fuertea, eta beti buruan gehatu zaiten esaldi bat. Eta, jo, Ze letrista ona, tio. bai. Elkarrizketa baten esan zuen baita. Nik musika asko dauzkat, baina letra ez badute ez dira abestiak. Nola barkatu? Berak esan zuen, nik musika, eta kakotxa artean esaten, nik musika asko dauzkat. Hau da, ez dakit, melodiak esan nahiko zuen, sortuta horrela eta hasita eta buka, baina letrak dauzkaten arte ez dira abestiak. Berak ez zuen kontsideratzen abestiak zirenik letra eduki arte, eta berak esaten zuen bera letrista zela, ez? Beste guztiaren gainetik, eta entzuten dituzu letrak, eta zalantzarik gabe, Bai, badute hor zerbait. Hor bai, sarraskia egitea zinezkoa dela, Bai, nik badaukate buruan esaldi bat, zeurenik nire kuadriako banda sonorari izan delako Extremoduro, eta bazegon momentu bat salir kantuan, eta hori izan zen nahiko parranda giroko kantua, denok recitatzen genuela golpetik, para algunos vivir es galopar un camino empedrado de horas, minutos y segundos. Yo, más humilde soy. Y solo quiero que la ola que surge del último suspiro de un segundo me transporte mecido hasta el siguiente. Eta hori kantatzen genuen, recitatzen genuen, bizitzan joango balitzaigu bezala. Egia esan honen itzulpena egitea ez da erraix izango, baina saiatuko gara, Edo zenbat poeten lehen aipatu zuinio, ez? Etzela oso esplizituki jarri gabe ere, poeten erreferentzia ugari egiten zituela, eta zenbat abestuko genituen jakin gabe Lorcaren poema batzuk abesten ari ginela, adibidez, ez? Los encuentros de un caracol aventurero poemako zatiak sartze badauzka abestietan Extremodurok, edo ez dakit, batzuk agerikoagoak dira, ez? Kijote aipatzen duenean badakizu zertaz ari den, baina bestatzuk hor izkutukoak direnak, batzuk abesten duzu jakin gabe. Sucede kantatzen duenean, nik ez dakit ze momenturaino ari den Machado parafraseatzen. Ze, azten da, sucede que me canso de ser hombre, hori Machado da, sucede que me canso de mi piel y de mi cara, baina ya, ez da gize momentutan ez den Machado. Roto en tu espejo, tu mejor idilio y vuelta ya de espaldas a la vida ha de ser tu oración de la mañana o para ser ahorcado hermoso día, hori da Machadoren poema, eta, zera garria bai. Sin que me pida, si te vas, me quedo en esta calle sin salida, sin salida, que te vas, estás cansado ya de despedidas, de despedidas. Zenbat, nola entzuten den jendea abesti honetan. Hau Wizinkeko zuzeneko kontzertua da, dagoeneko txaloak eta txistuak eta hau robe bezala egin hauko kontzertua, nahiko garaikia da, nahiko modernoa da bertsio hau, nago ziur zurtekoa den, baina bai nahiko duela urte gutxikoa, 2018koa, ja bakarrik ari zen horretan. Bienvenidos al temporal. Se posa en el suelo y me ofrece regalos que trae de otros cielos. Entzuleok, hauxe
asti gehiagirik gabe gaur goizen esnatzerako izan dugulako berria, baina tira, Robin Iniestaren ibilbidea oso belaunaldi ezberdinetan esango dugu, ni 85ean jaio nintzen, Goiuri 84ean, eta eneko 2004ean, Robin Iniesta nora gurera horbildu denik. Anekdota bat bakarrik kontatuko dizuet, Belodromoko Robin Iniestaren kontzertu batean, lehenengo lerroa joan ginen, Anpogoan bueltaka nire kuadriako 2 eta 3, ez? Eta horrelako batean, Iñaki Guojo Antonek pua jaurti zuen publikora. Eta pua hori nik hartu nuen, 2 atzauen artean horrela, eta nire kuadriako esan zen, tu, guazen hemendik, hostia emango digutela pua lortzeko. Bueno, arrazoi zuen, nire ezker besoaren, eskuin besoaren atzekaldean, hemen tricepsa dagoen inguru honetan, ez da nola izan dagoen inguru honek, tipa batek kozka egin zidan, baina kozka! 2 astetan izan dituen haren hortzen markak, pua ondo salbatu eta defendatu genuen Frodo Bolsonek bere eraztuna nola, baina aitortu behar dizuet handik aste batzutara pua ura galdu egin nuela. Nahiko pua hartu zale izan naiz, trebetasuna daukat, Gorka Orbizuk Madrilgo kontzertuan justu bere bakarkako bira hori hasi zuenean ere, haren puarekin joan nintzen, hori ere galdu dut, sentitzen dut. Puak hartzen... Lapurra. Trebea naizen bezain... Traketxa naiz gero puak gordetzen. Bai, ikusten du. Entzuleok, onaino Robin Iniesta, onaino Extremodura, kaso egun hauetan Extremoduro pixka bat entzuteko paradare izango dugu, baina Gartxotun Zain Letonak prestatu dizkigu, haren gomendio musikalak eta doinuetatik haratago tartearekin egingo ditugu, eguerdiko 12etarako, bideko minutu hauek gero agurtuko zaituztegu, baina bestela, bihar hemen izango gara berriz ere zuekin, bigarren kafe hartzeko prest. Por tener buenos alimentos. Keep calm and bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Lehenik eta behin barkamena eskatuko dizuet, gaurkoan ahotsa berezi nabari didazue, ezta? Bai, bala da, aste honetan katarro itzela pasa dut eta oraindik ez zait guztiz joan, sudurra nahiko hartuta dut oraindik ere, eztarria pixka bat urratuta, baina ez du axora. Hemen txenago, beste behin kantu tzar batzuk gomendatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Nick Drake handiaren Pink Moon kantua izango da. Izen bereko disko beretik hartu dut, 1972an grabatu zen Pink Moon diskotik, eta esan gainera disko hau bakardade osoan grabatu zuela Nick Drakeek. Inolako produkzio gehigarririk gabe, eta disko osoan oso bereizgarria den misterio, enigma eta ez dakit nola esan, espiritualidade horrekin. Izugarri gustatzen zait gitarrarekin eta hotsarekin Nick Drakeek lortzen duena, eta gainera kuriosidade bezala aipatuko dizuet, bere garaian errekonozimenturik jaso ez zuen artista horietako bat dela, eta gerora, pixkanaka, hamarkada batzuk geroago entzuten hasi, eta entzulegoak halako kultozko, ez dakit nola esan, estatusa edo eman diola. Beraz, Nick Drakeek zoritxarrez ez zuen bere musikak jendearen zuen eragina bizi izan, baina zori honez, hamarkada batzuk beranduago iritsi da bere musika itzelari egindako errekonozimentua. Batzuk ezagutuko duzue, besteok ez, baina gaurkoan artista izugarri bat denez, ona ekarri nahi izan dizuet, asteko lehen gomendio bezala. Beraz, hementxe duzue Nick Drakeen Pink Moon.
written on it, so it say. Bingo moon is on its way. None of you stand so tall. Bingo moon, gonna get you all. It's a bingo moon. There's a bingo moon. Bing, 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 bing. Bingo moon. Bing, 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 bing. Bingo moon. Zoe written on a Zoe say. Bingo moon is on its way. None of you stand so tall. Bingo moon, gonna get you home. It's a bingo moon. Yeah, bingo moon. Hortxe entzun dugu Nick Drakeen Pink Moon kantu puska, atzean naturak eskintzen dituen soinu askorekin batera. Aste honetako bigarren gomendioa Joni Mitchellen A Case of You kantua izango da. 1978ko Blue albumetik hartu dut, eta, bueno, zer esan Joni Mitchellen inguruan pentsatzen dut, gehienok ezagutuko duzuela, eta ala espada, esan folkaren irudi handienetariko bat dela. Eta kantu hau, benetan maitasuna aitortza sakona, metaforaz betetakoa, hori bai, baina benetan ederra. Kuriosidade bezala, esango dizuet, inspirazio gisa Leonard Cohen handiarekin izan zuen harremana hartu zuela. Naiz eta berak ez zuen hau inoizun hartu, baina hor informazioa harakatzen den bilela, horixe irakurri dut interneten. Eta hau ere, aurrekoa bezala, haze kantu buska, gitarra eta ahotsa bakarrik erabiliz. Izugarri maite ditut halako kantuak, bi elementu sinplerekin guztiz erantzten zaituztenak, eta aste honetako bigarren gomendioa Joni Mitchellen A Case of You horren adibide garbia da. Hemen duzue. Just before our love got lost, you said, I am as constant as a northern star. And I said, constantly in the darkness, where's that at? If you want me, I'll be in the bar. On the back of a cartoon coaster, in the blue TV screen light, I drew a map of Canada. Oh, Canada, with your face sketched on it twice. Oh, you're in my blood like holy wine. You taste so bitter and so sweet. Oh, I could drink a case of you, darling, and I would still be on my feet. Oh, I would still be on my feet.
a box of paints. I'm frightened by the devil, and I'm drawn to those ones that ain't afraid. I remember that time you told me, you said love is touching souls. Surely you touched mine, 'cause part of you pours out of me in these lines from time to time. Oh, you're in my blood like holy wine. You taste so bitter and so sweet. Oh, I could drink a case of you. I would still be on my feet. I met a woman, she had a mouth like yours, she knew your life. She knew your devils and your deeds, and she said, go to him, stay with him if you can, but be prepared to bleed. Oh, but you are in my blood, you're my holy wine. You're so bitter, bitter and so sweet. Oh, I could drink a case of you. I would still be on my feet. Hortzentzen dugu Joni Mitchellen A Case of You kantu puska. Aste honetako 3. gomendio gisa beste ikono bat ekarri nahi izan dizuet, Elliot Smith eta bere Between the Bars izeneko kantua. Abesti hau 1987ko Either/Or albumetik atera dut. Esango nuke bere kantu sorta ezagunena dela Either/Or hau, eta Between the Bars kantua bertako ezagunetarikoa. Ez dakit badakizuen, baina Elliot Smithen istorioa nahiko tragikoa izan zen, eta horrek ere, eman zion alako aura berezi bat, eta kantu honek bere amaiera ekarri zuen dependentzia horren inguruan diardu, eta ez dakit maitasuna, mina, eta alkolarekin izan zuen harreman horren inguruko elkarrizketa bat ere badela, esango nuke norberaren kontzientziarekin, eta ez dakit interpretazio asko ditu, baina niri izugarri gustatzen zait, eta gainera beti puskatzea arduen ahots horrek ere izugarrizko sakontasuna ematen dio mezuari, guri bere barne tragedia hori belarrira kontatzen ari balitz bezala, ez? Izugarri gustatzen zait kantu hau, Between the Bars, izugarri gustatzen zait Elliot Smith, eta ezagutzen espazen duten, gaurkoan sorteko zuek. Hauxe da, Elliot Smithen Between the Bars. Drink up, baby, stay up all night with the things you could do. You won't, but you might. The potential you'll be that you'll never see. The promises you'll only make. Drink up with me now and forget all about the pressure of days. Do what I say, I'll make you okay and drive them away. The images stuck in your head. Baby,
people you've been before that you don't want around anymore. They push and shove and won't bend to your will. I'll keep them still. Drink up, baby, look at the stars. I'll kiss you again. Redrawn bars where I'm seeing you there, with your hands in the air, waiting to finally be caught. Drink it one more time and I'll make you mine. Keep you warm, deep in my heart, separate from the rest, where I like you the best, and keep the things you forgot. People you've been before that you don't want around anymore. They push and shove and won't bend to your will. I'll keep them still. Hortzentzun dugu Elliot Smithen Between the Bars kantu puska. Aste honetako azken gomendioa, aitortu behar dizuet, aspaldi entzun gabe nuen kantu bat dela, baina lenguan bidaia batetik bueltan kotxean jarri eta denboran atzera egin nuen zentzurik onenean eta pentsatu nuen, hau aste honetako doinuetatik haratago saioan gomendatu behar dut. Daughter izeneko taldea zari naiz eta Youth izeneko kantuaz 2010 urtean sortu zen Londresen okerrez banago talde hau, eta Elena Tonra da bertako ahots eta konposatzaile eta letragile nagusia. Gogoan dut abesti honek izugarrizko arrakasta izan zuela 2013an izango da, bai, 2013-14 inguruan kaleratu zuten If You Live albumekoa da, hori bai, hori gogoan dut, eta askotan entzun nuen, bertsio txiki bat egin ere bai, eta ez dakit, norbait galdu izanaren eta denboraren igarotze nostalgikorren inguruan ari zaigu Elena kantu honetan, eta akaso sendatzen ez diren zauri batzu ez, eta gainera bere ahotsa izugarri gustatu zitzaidan eta gustatzen zait, eta batez ere oso aipagarriak egiten zaizkit kasu honetan gitarra elektriko garbi eta efektu askorik ez duen, pixka badu, baina efektu askorik ez duen gitarra elektriko garbi horrekin lortzen duen atmosfera, ez? Benetan atmosfera tristea, baina beno, argi pixka bat ere dariola iruditzen zait, edo nik behintzat ala sentitzen dut. Izugarrizko bidaia izan zen lenguan Daughterren Youth kantu hau entzutea kotxean, eta aste honetako gomendio gisa ekarri nahi izan dizuet. Urrengoan entzungo dugu elkar, bitartean segi alai eta zaindu zaitezte. Hauxe da Daughterren Youth kantua. Aio! Shadows settle on the place that you left. Our minds are troubled by the emptiness. Destroy the middle, it's a waste of time. From the perfect start to the finish line. And if you're still breathing, you're the lucky ones. 'Cause most of us are heaving through corrupted lungs, setting fire to our insides for fun, collecting names of the lovers that went wrong, the lovers that went wrong. We are the
bleeding, you're the lucky ones. 'Cause most of our feelings, they are dead and they are gone. We're setting fire to our insides for fun, collecting pictures from a flood that wrecked our home. It was a flood that wrecked this home. And you caused it. And you caused it. And you caused it. Well, I've lost it all, I'm just a silhouette. Entzuleok, 40 segundu guerdiko 12etarako eta guri agur esateko ordu ere iristen ari zaigu, Gartxotun Sain Letonaren doinuetatik haratago tartearekin eta proposamen musikalekin egin ditugu azken minutuak, baina bagoaz, bihar bueltan izango gara. Eneko Iturbe datorrena astera arte agortuko zaitu guzu. Bai, agur. Goiuri Zizaran diazu bihar arte. Bihar arte. Goizeko 10:05 hementxe izango gara entzuleok. Informazioaren txanda orain hementxe, naiz irratian. Aio! Keep calm and bigarren kafea.